Bai. Bueno, arrasti on, errepikatuko dut mikroa ondalako emateuta. Hasiera emango dotsegu ekaineko, 2025eko ekaineko osoko bilkurari. Hasi baino lehen, aipatu dudanez, doluminak helaraztea Fernando García Eulate eta Nerea Berganzaren familiei, orain dela gitxi zendu ziren, eta besarkadarik beroena udalaren partetik, udal langileak, izan baitira. Lehenengo puntua, 2025eko maiatzaren 29ko osoko bilkuraren bideoaktaren onespena. Hala badagokio, aprobación si procede de la videoacta de la sesión plenaria de 29 de mayo de 2025. Inork ez duenez ezer esaterik, onartutzat ematen da. Bigarren puntua, 2819 2024 espedientea, Gazteria Kultura, Kirol eta Jaietako Informazio Batzordearen irizpena, Galdakaoko Udalaren kirol instalazioen kudeaketa eta jardueretarako zerbitzu kontratuaren bigarren luzapena onartzeko, genero ikuspegia eta hizkuntza irizpideak kontuan hartuta. Expediente 2819, 2024, dictamen de la Comisión Informativa de Juventud, Cultura, Deporte y Fiestas para la aprobación de la segunda prórroga del contrato de servicios de gestión y actividades de las instalaciones deportivas municipales del Ayuntamiento de Galdakao, incorporando la perspectiva de género y criterios lingüísticos. Beraz, Asier Korta Ibarrak kirol zinegotziak azalpen txiki bat emango dau. Arrastion. Gaur dakargu udalbatzak onartzeko, horrela adostu izanez gero, 2022ko martxoan ohiko bilkuran onartutako udalaren kirol instalazioen kudeaketa eta jarduerak egiteko zerbitzuaren luzapena. Proposatzen dugun luzapena urte baterako da. 2026ko abuztua arte, zehazki, eta horretarako aurrekontua osora da, mila, osea, milioi bat bederatziehun eta hirurogeita hamalau mila zazpiehun eta berrogeita hemeretzi koma hamazazpi euro, banatzen dala batetik 2025eko presupuesto aurrekontuan, hau da, irailatik abendura, seiehun eta berrogeita hamabost mila berrehun eta berrogeita hamairu koma zero sei euro, eta gero, 2026ko aurrekontuan, urtarriletik abuztura, milioi bat hirurehun eta hamasei mila bostehun eta sei koma hamaika euro. Eztabaidara pasatuko gara, osoak Uxan Solorria, Alderdi Sozialista. Eskerrik asko, alkate, arratsalde on guztioi. Sí, nosotros queremos intervenir brevemente para explicar el sentido de nuestro voto. Como ya ha explicado el concejal del área de deportes, lo que se trae hoy a debate o a votación es la segunda prórroga de este contrato. Es decir, hace un año, en julio de 2024, se aprobó la prórroga por un año del contrato de este servicio, y lo que se nos explicó era que si bien el procedimiento habitual era hacer una prórroga por 2 años, en este caso, es decir, hace un año se optaba por prorrogar un año el contrato por dos razones. La primera era que existía la posibilidad de que, en un momento, hace un año, de cierto conflicto laboral, con relación a los trabajadores de ese sector, que se pudiesen firmar un convenio o hubiese un acuerdo laboral que mejorase las condiciones de estos trabajadores y que se pudiese hacer al año siguiente, es decir, ahora, un nuevo pliego que recogiese esas mejores, en la, esas mejoras, perdón, en las condiciones laborales. Y la otra razón era que un año después, es decir, ahora, pudiese existir una mejor oferta deportiva en Galdakao, de tal forma que un año después, es decir, ahora, se aprobase un nuevo pliego que incorporase esas mejoras en la oferta deportiva del municipio. La realidad es que un año después de aquella prórroga de un año, es decir, ahora en junio de 2025 sí que se ha firmado un nuevo convenio sectorial dentro del colectivo de trabajadores de este sector, pero la realidad es que estamos aprobando. una prórroga idéntica a la de hace un año, con lo cual esa mejora del convenio colectivo no se va a ver reflejado en el contrato en Galdakao, porque estamos aprobando una prórroga en las mismas condiciones que la que había hace un año y hace tres cuando se adjudicó el contrato. Y, en segundo lugar, no existe una mejor oferta deportiva y no se plasma en un nuevo contrato, sino que se prorroga un año más, como decía, en las mismas condiciones este contrato, porque no existe una mejora en la oferta deportiva de Galdakao. Lo cual, bueno, son dos circunstancias que a nosotros nos parecen negativas, ¿no? El que no se recojan esas mejoras en el convenio laboral del sector y que no haya una mejor oferta deportiva que poder plasmar en un nuevo pliego. Somos conscientes, como es todo el municipio, de que se está llevando a cabo una reforma del polideportivo de Iurreta, al ritmo al que se está llevando a cabo, pero también siempre hemos apoyado esa reforma, pero también siempre hemos reivindicado que en paralelo a esa reforma estructural, a esa reforma de la infraestructura del polideportivo de Iurreta, había margen para mejorar los recursos, los servicios, la maquinaria o sí, la oferta de servicios que existía en ese polideportivo, que es algo que no se ha llevado a cabo. Entonces, por lo que hemos explicado, el sentido de voto en este punto va a ser abstención por nuestra parte. Eusko Alderdi Jeltzalea, ez? Euskal Herria Bildu. A ver, Víctor, esto... Oin urtebete esan zendun, konflikto laborale baten ondo, osea, erabili dozuz bi arrazoi, ezta? Konflikto laboralena eta zerbitzu berriena. Eta ez dakit ondo ulertu dotzudan, eta esan duzu, urte bat, orain errenovatzen dugula beste urte batean, eta langileen baldintza horiek ez direla hobetu, eta ez orduko garaian konflikto laborala egon zen, egon ziren grebetan, eta langileen zelan da, baldintza laboralak hobetu dira. Eurek egin dutena izan da, zelan da, Bizkaiko konbenioa sinatu dute, eta Bizkaiko konbenio horren arabera bere baldintza laboralak hobetu dira. Eta orduan horrela, horregatik grebetan zeundenez, pentsatu genuen, ez zela agian momentua. Eta konbenioa sinatu dute, eta euren baldintza laboralak hobetu dira. Eta be bai esaten zu orduan esan gendula zerbitzu berriak, orduan esan gendula zerbitzu berriak, osea, luzatzen gendula urtebetera zerbitzu berriak sortzeko, horretan gaude, osea, kiroldegia obretan dago, zerbitzu berriak ezin dira emon, eta kiroldegiko obrak amaitzen direnean zerbitzu berriak emango ditugu, horretan gaude. Eta errenovatzen dugu, gainera errenovatzen dugu, zelan da, kontratua berak horrela baimentzen duelako. Kontratua 4 urterako zen, bueno, 2 urterako zen, eta aukeragaz beste 2 luzatzeko. Eta Gedanen lanagaz pozik gaudenez, errenovatzen dugu beste urte betean. Eta gainera, uste dugu, gainera ez zala, pentsa dut ez dala, urte honetan, pliegoak ateratzea ez dala, zelan esan, obrak dauden modura, kiroldegia dauen modura, ateratzea, pliegoak ateratzea orain, iruditen jata ez dala, bueno, iruditen jaku ez dala ideiarik onena. Hobeto dala, pliego horiek ateratzea, kiroldegi berri horren, irudi berri hori saltzeko edo horretan, pliegoetan horretan parte hartu ahal duten enpresak, argi ikusteko zer izango dan kiroldegi berri hori. Bigarren txandara pasatuko gara, Usoak, Usoa Larria, Alderdi Sozialista. Bai, eskerrik asko. Sí, a ver, lo intento explicar de otra manera porque creo que nos estamos entendiendo a medias. Hace un año se dijo, quiero decir, una persona del gobierno municipal, que en lugar de hacer aprobar una prórroga de 2 años, se aprobaba una prórroga de 1 año por las posibilidades de que un año después, es decir, ahora, hubiese unas diferentes condiciones laborales en el sector y entonces se pudiese hacer un año después, es decir, ahora, un nuevo pliego que recogiera esas mejores condiciones laborales en el sector y por la posibilidad de que un año después hubiese una mejor oferta deportiva y entonces, ahora, se pudiese hacer un nuevo pliego que recogiese esa mejora de la oferta deportiva. Y la realidad es que estamos haciendo lo mismo que si hubiésemos hecho hace un año una prórroga de 2 años, De tal forma que no existe ahora una mejor oferta deportiva y tampoco hay dentro del contrato un nuevo contrato que refleje la mejora que se ha producido en el convenio laboral de las personas trabajadoras de ese sector. Yo lo que digo, y ya acabo, es que en lugar de aprobar una prórroga de 2 años hace un año, como es lo habitual, se aprobó una prórroga de un año con la expectativa o con la previsión de que a día de hoy estuviésemos en una mejor situación que permitiese hacer un nuevo pliego que recogiese esa mejor situación, y la realidad es que ahora mismo estamos haciendo la misma prórroga que hicimos hace un año, porque no estamos en, con lo cual, la consecuencia es que no estamos en una mejor situación y por eso nos abstenemos. Eso es simplemente lo que nosotros queríamos explicar y que da lugar a que votemos abstención en este punto. Eskerrik asko. Eusko Alderdi Jeltzalea. Ez. Euskal Herria Bildu. Ez. Ba, bozkatu egingo dugu. Bai, bozkatuko dugu. Aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioa. Auzoak alde, Usansolo Herria alde, PS abstentzioa, EAJ alde, EH Bildu alde, hortaz, proposamena onartzen da. Hirugarren puntue, 2775, 2025 espedientea, Gizarte Ekintza Informazio Batzordearen irizpena. Galdakaoko udalerrian etxez etxeko laguntza zerbitzuaren kontratuaren bigarren luzapena onartzeko. Expediente 2775-2025, dictamen de la Comisión Informativa de Acción Social para la aprobación de la segunda prórroga del contrato de servicio de ayuda a domicilio en el municipio de Galdakao. Hementxe Iturbe Bustiok emango dauz azalpenak. Arrasti on, etxez etxeko laguntza zerbitzuaren luzapena dakargu onartzera osoko bilkurara. Luzapena gehienez urte batekoa izango da eta baldintzatuta egongo da kudeaketa zuzenaren prozesua bukatu arte. Hau da, izan daiteke luzapena urte batera ez heltzea. Guztira, 1.692.000 euro izango direz, beza barne. Azalpenak entzunda, txandara pasatuko gara. Auzoak. Bai, arratsalde on. En línea con la voluntad expresada por el equipo de gobierno, seguir fortaleciendo un modelo de ciudadanos centrado en las personas, justo y sostenible. El SAD constituye un recurso esencial para garantizar la atención digna y de calidad a las personas en situación de dependencia, promoviendo su permanencia en el entorno familiar y comunitario. Las profesionales que prestan este servicio son la base sobre la que se sustenta un cuidado cercano, humano y adaptado a cada situación vital. La actual prórroga del contrato de gestión, con una duración prevista máximo a un año, condicionada hasta el final del proceso, debe entenderse como un paso transitorio hacia una transformación más profunda, la gestión pública directa del SAD. La municipalización representa una oportunidad para consolidar un modelo de atención centrado en los derechos de las personas usuarias y en la dignificación de las condiciones laborables de las trabajadoras. Sabemos que durante estos años han sido las trabajadoras del SAD quienes con su compromiso y profesionalidad han sostenido un servicio esencial. Es hora de que ese compromiso sea reconocido de forma estructural, dotando al SAD de la seguridad, recursos y respaldo que solo una gestión pública directa puede garantizar. Creemos que es el camino adecuado para consolidar un sistema de cuidados público, feminista y de calidad que ponga en el centro la vida, la comunidad y la justicia social. Usansolo Herria. Alderdi Sozialista. Bai, eskerrik asko. Nosotros estamos totalmente de acuerdo desde el Grupo Socialista en toda la descripción que ha hecho, que se ha hecho, bueno, que ha hecho ahora mismo, la señora Bailón de la importancia y lo que supone el servicio de ayuda a domicilio y las trabajadoras que forman parte de él para Galdakao y para todos sus vecinos y vecinas. Y precisamente por eso, ¿no?, por la importancia que este servicio tiene, sí que estamos bastante sorprendidos, bastante desconcertados por la forma en la que se está gestionando este servicio o el contrato de este servicio. Hace aproximadamente un año, en julio de 2024, en el periódico, a través de fuentes del propio gobierno y también diferentes personas del gobierno a través de redes sociales, anunciaban que este servicio, que se iba a activar la municipalización de este servicio en el año 2025. Nos sorprende, ¿no?, por tanto, que a día de hoy estemos debatiendo o vayamos a aprobar una prórroga del servicio, del contrato del servicio de ayuda a domicilio, que sigue sin estar municipalizada, es decir, aprobamos una prórroga del contrato en las mismas condiciones en las que viene estando en los últimos años. Y si bien es verdad que todavía queda medio año, queda medio 2025, nos parece realmente sorprendente y realmente decepcionante que un año después de anunciar en los medios de comunicación la municipalización del servicio, a día de hoy el gobierno municipal no sea capaz de decirnos durante cuánto tiempo tiene previsto que sea esta prórroga. Es decir, estamos aprobando, nos parece algo bastante inaudito que estemos aprobando la prórroga de este servicio por un año máximo y en la propia Comisión de Acción Social, es decir, no me lo estoy inventando yo, se nos diga que esta prórroga puede durar 3, 6, 8 meses o un año. Nos parece una forma de afrontar o de encarar el reto que supone la municipalización de este servicio que denota, poca previsión o poca rigurosidad, la verdad. Entonces, en todo lo que suponga mejorar el servicio, la calidad del servicio, las condiciones de las trabajadoras, nuestra mano está tendida, pero lo mínimo que pedimos es rigurosidad, previsión y responsabilidad a la hora de gestionar esta situación. Sí que nos gustaría saber si hace un año se anunció que se pensaba activar la municipalización este año, echamos en falta que se nos diga de manera clara, de manera transparente, por qué, si eso se anunció hace un año después, estamos aprobando la prórroga del contrato. Y sí que nos tememos que en este caso pase un poco como en muchas otras cosas, ¿no? Que al final tenemos titulares, anuncios en medios de comunicación, mensajes políticos que van por delante de lo que es la gestión de la realidad de las cosas. Y eso nos parece preocupante. Creemos que primero hay que analizar las consecuencias que tienen las decisiones y luego tomar esas decisiones. Lo que no se puede es anunciar decisiones políticas y luego analizar qué consecuencias pueden tener esas decisiones políticas. Creemos que el orden es exactamente el contrario. En cualquier caso, nosotros en todo lo que suponga una mejora en la calidad del servicio estaremos a favor. También queremos invitar a una reflexión. Se dice que se va a municipalizar este servicio porque mejora la calidad del servicio. Pues invitamos también a una reflexión al gobierno municipal si esto es extensivo al resto de servicios municipales que gestiona el ayuntamiento, si también supondría la municipalización una mejora en la calidad del servicio o no, para que ustedes actúen en consecuencia. Y la cuestión, yo creo que importante que hay que tener en cuenta, además de la calidad del servicio, es la situación de las personas trabajadoras, ¿no? Porque hablaba la señora Bailón de Ausoak, de la seguridad, del respaldo que merecen, y estamos de acuerdo. Y eso se contradice bastante con la realidad actual, que es de absoluta incertidumbre y de muchas incógnitas con realidad al futuro de las condiciones laborales, la realidad laboral de las personas trabajadoras. Y nos preguntamos por qué esas incógnitas y qué se ha hecho durante este último año desde que se anunció esa municipalización del servicio, que un año después seguimos con tantas incógnitas y tantas incertidumbres, ¿no? Es decir, a día de hoy, y esto no me lo invento yo, es decir, esto se habló en la Comisión de Acción Social de la semana pasada, no está clara la situación o las perspectivas de las personas eventuales frente a las personas fijas que a día de hoy trabajan en el servicio en cuanto a la subrogación se refiere, no queda claro qué influencia tiene el estar realizando el trabajo dentro de este servicio en Galdakao o en Usansolo, no queda claro el futuro en cuanto a la OPE, en cuanto a las categorías que esas trabajadoras tendrían en el futuro, en cuanto a los requisitos lingüísticos, es decir, son todo incertidumbres. Y nosotros sí que nos gustaría que hoy dejase claro el gobierno municipal si está en condiciones de garantizar que este nuevo proceso en el que se supone que en unos meses vamos a entrar, si nos puede garantizar que no va a suponer pérdida de puestos de trabajo, porque eso nos parece importante y sería importante que hoy hubiese una declaración clarificadora al respecto. Y ya por acabar, insistimos en todo lo que suponga mejora de la calidad del servicio, mejora de las condiciones de las personas trabajadoras. La mano del Grupo Socialista está tendida porque siempre hemos sido una oposición muy razonable y muy constructiva, pero evidentemente en aquello donde no veamos información, donde no veamos transparencia, donde no veamos previsión, donde solo veamos incertidumbre y donde veamos anuncios y titulares en medios de comunicación muy por delante de la gestión de la realidad de las cosas, pues evidentemente en ese camino no les podremos acompañar. Eskerrik asko. Eusko Alderdi Jeltzalea, Alfredo. Bueno, denok dakigu, etxez etxeko laguntza zerbitzua beharrezkoa ez ezik, funtsezkoa ere badela zerbitzu horien mende dauden herritarrei arreta duina eta kalitatezkoa emateko. Zerbitzu hori udalekotzeak erabiltzaileen esperientzia hobetu lezake bai eta arreta hori ematen eta ematen duten langileen lan baldintzak ere. Hala ere, adierazi behar da aurkako beste gogoeta batzuk ere jasotzen dituela. Gobernu talde horrek zerbitzua udalekotuz gero argazki bat egiteko kontratatu zuen azterlanaren ondorioek islatzen duten bezala, eta zalantzan jartzen dugu orain arte informazio nahikoa helarazi izana. Porque debajo de esta prórroga que hoy vamos a, o pretendemos aprobar, ¿qué es lo que subyace? Lo que subyace es, como ha dicho Víctor, la aprobación de una nueva prórroga. Estando de acuerdo con el proceso de municipalización, en este momento la verdad es que desde el punto de vista jurídico hay bastantes claros oscuros a la hora de garantizar un servicio de calidad, asequible económicamente, adaptable y de acuerdo un poco con las necesidades de la población en situación de dependencia. Y en qué condiciones, sobre todo en qué condiciones y cómo será este proceso que se vaya a llevar a cabo de cara a los trabajadores y trabajadoras. Sabemos que es un tema complejo por las múltiples derivadas y flecos que tiene, y que hay que tener una especial sensibilidad precisamente con este colectivo de trabajadoras que hoy en gran parte nos acompañan, ¿no? ¿Qué tenemos que decir al respecto? Hombre, pues por desgracia, este tacto y esta sensibilidad de la que estoy hablando no se están dando. Y hay múltiples ejemplos. Este proceso se está dilatando, como también ha indicado mi compañero socialista, se está dilatando en exceso. Y da la sensación que además nos queda todavía un trecho muy largo por recorrer. ¿Qué es lo que tenemos? Pues tenemos eso, la aprobación hoy de una segunda prórroga. ¿Y qué es lo que ha pasado durante todo este camino? Pues lo que ha pasado a lo largo de este camino es oscurantismo, falta absoluta de información y de transparencia, ralentización en los pasos a dar, como estaba comentando, y tenemos varios ejemplos de ellos. Trabajadores o trabajadoras, en este caso, que han solicitado reiteradamente información y reuniones al equipo de gobierno, que al final la reunión se ha dado, pero siempre a regañadientes y a última hora y a cuentagotas la información, borradores de convenio que deben dormir el sueño de los justos en algún cajón y que no se han trasladado ni a las comisiones informativas pertinentes ni tampoco a los partidos de la oposición para ser examinados, tratados y debatidos. Reuniones solicitadas a través del registro electrónico, solicitadas por sindicatos a los partidos de la oposición, que no se han dado traslado, lo cual es muy grave. Solicitud de reuniones de los sindicatos al equipo de gobierno, a los que se ha contestado negativamente. Por lo tanto, falta absoluta de transparencia en un tema que, bajo nuestro punto de vista, debería reunir el máximo de los consensos. Mención aparte, merece las consecuencias de esta segunda prórroga, ¿no?, que hoy vamos a aprobar. Sabemos que para incorporar a los trabajadores bajo el paraguas del ayuntamiento se necesita una OPE, una oposición, un proceso selectivo. Bueno, pues el planteamiento que nos hacemos es que llevar una OPE, yo lo he sufrido en mis propias carnes, poner en marcha una OPE requiere su tiempo mínimo entre que se convoca, se hace la oferta, se publican las bases, etcétera, etcétera, 2 años. Bueno, ¿qué nos encontramos aquí? Pues lo que nos estamos encontrando es que esta prórroga, la segunda prórroga de 2 años, termina en el año 2026. Cuando termine esta prórroga, esta oposición no va a estar acabada, ni en los puestos adjudicados. Entonces, la pregunta que nosotros nos hacemos es, ¿en qué situación van a quedar esos trabajadores? Y ese servicio. Porque, claro, evidentemente, en el momento, y ya no se puede estirar más el chicle. O sea, se termina la prórroga, en teoría no hay contrato, la oposición no está finiquitada, vamos a decir, con lo cual nos veremos probablemente igual. Hago un poco de ciencia ficción, pero es un escenario bastante plausible. Nos encontramos en que habrá que ejecutar una prórroga forzosa, como ya hemos tenido aquí, ya hemos tenido Otros ejemplos con garbiketa, con presero y demás, con reparos de la intervención, porque no hay contrato para sustentar el servicio y que con facturas que luego se tienen que aprobar en el pleno, ¿no? Esto ya lo hemos vivido. Desgraciadamente lo hemos vivido. Y hoy mismo vamos a votar por un caso, bueno, no es similar, pero un servicio que se está dando sin contrato y hay unas facturas que se tienen que pagar y el pleno las tiene que aprobar porque no hay contrato todavía hoy en día en vigor. Bueno, pues esto es lo que ocurre. No hay oferta, no hay bases, no hay nada hoy en día de la OPE. Y si las hay, desde luego a nosotros no se nos ha trasladado esa información. Y la pregunta está clara, ¿no? Al hilo un poco de todo esto. ¿Este es el horizonte que tenemos en ciernes para un servicio tan importante como el SAT? Yo lanzo esta pregunta. Los pasos que se están siguiendo para la gestión directa o municipalización del servicio, pues no invitan al optimismo. Opacidad, maniobras extrañas y lo que antes decía, para un tema tan sensible en la que se necesitan amplios consensos, y bueno, pues no se está dando y tenemos que evitar que esto al final se convierta en una especie de corralito, ¿no? Por lo tanto, hoy vamos a decir sí a la prórroga, porque evidentemente es un servicio importantísimo para familias y para trabajadores del colectivo, por responsabilidad y porque esto tiene que seguir adelante. Pero por esta misma razón vamos a estar muy atentos y muy vigilantes en todo este proceso que va a seguir para adelante. Durante todo este tiempo nosotros estaremos ahí, estaremos muy atentos para que esto se lleve de la manera que se debe llevar. Votaremos sí por responsabilidad, pero evidentemente no compartimos en absoluto cómo se está llevando esta materia. Bigarren txanda, Usoak. Ui, barkatu. Euskal Herria Bildu, barkatu. Hainbat gauza entzun ditut eta ez didazu itxiko berba egiten. Bueno, a ber, kudeaketa zuzenaren prozesua abiatuko genuela esan genuenetik hainbat pauso eman ditugu. Ez gara geldirik egon, nahiz eta batzuk horrela adierazi. Bide luzea eta konplexua da, prozesu berritzailea eta beste herrietakoekin alderatu ezin dena. Hori dela eta denbora tarte hau eman dugu prozesuaren nondik norakoak aztertzeko, lan da lana egiteko, eta ibili garena egiten urte honetan izan da. Ze pauso eman behar diren zehazten, ze motatako memoriak sortu behar direzen, beharrezkoak direzen txostenak identifikatzen, esate baterako txosten juridikoa, txosten soziala edota txosten ekonomikoa. Gero talde eragilea be bai sortu dugu, ze sortu egin behar dugu talde eragile bat, eta horren funtzioak identifikatzen ibili gara be bai. Juridikoki eta legalki ze aspektu kontuan izan behar ditugun, aztertu dugu, hau da, lan kategoriak, titulazioak edota lan jardunaldiak, eta beste herri batzuetako esperientziak ere ezagutzen egon gara. Adibidez, Iruña, Lea-Artibai edota Bermeokoa. Aipatutako herriak kasuistika ezberdinak dituzte eta ez dira guztiz egokitzen gure errealitatera. Gauzak horrela gure prozesu propioa diseinatu behar dugu, gure berezitasuna kontuan hartuta eta enpresa pribatutik kudeaketa publikora kudeaketa publikorako sistema ehuneko ehunean aldatu behar dugu. Orain arte ez dugula ikusi beste herri batean hori gertatu denik. Prozesu hori orain arte inon ez da ondo definituta egon eta gu geuk diseinatu behar dugu eta martxan jarri. Horretarako talde eragile bat sortu dugu udaletxeko hainbat arloetako profesionalekin. Eta talde eragile horretan, talde eragile horrek, bide orria eta hitoak markatuko ditu. Talde horretako parte hartzaileak gizartekintzako arloa, kontu hartzailetza, giza baliabideetako arloa eta arlo inplikatuetako udal ordezkariak gaude. Beraz, ez gara geldirik egon. Urte luzea izan da eta informazio guztia lortzen eta ordenatzen denbora eman dugu. Enpresarekin, oin, kontratua, dekon enpresarekin, Urgatzirekin harremanetan egon gara, hainbat informazio eskuratzeko, eta prozesua definitzeko helburuarekin. Kontratu motak, langile kopurua, jardunaldiak, lan baldintzak, bueno, informazio guzti hori helarazi digute ja. Dakigunez, herri mailan daukagun zerbitzu garrantzitsuenetarikoa da, eragin zuzena daukana herritarrengan. Horregatik ematen ditugun eta eman ditugun eta emango ditugun pausuak ziurrak eta ondo eginak dauzela ziurtatu behar dugu. Hortik entzun dudan bezala eta ni be alde nago, gai oso sentsiblea da eta errealitate asko ikutzen dituena. Orduan gure erantzukizuna da ematen diren pausuak ondo ematea. Esan dudan bezala, gai sentsiblea da eta pertsonen lan baldintzetaz, bueno, gai sentsiblea da, batez ere, gaur publikoan dekogun pertsona askoren lan baldintzak, ikutuko ditugulako. Eta euren etorkizuneko lanean eragina izango dutelako neurri hauek. Baina guk ez daukagu zalantzarik, kudeaketa zuzenak onurak ekarriko dizkiela. Ez bakarrik gaur hor eserita dauzen emakume askori, baizik eta beste aldean dauzen, pertsonei ere, adineko herritarrei eta menpekotasuna duten pertsonei. Langileak errekonozituak sentitzen badira eta balorean jartzen bada eurek egiten duten lana, beste aldean dagoen pertsona zaindua izan behar dana, hori be bai igerriko du. Eta, bai komentatu nahiko nuke, Alfredo, bueno, hainbat gauza entzun ditut zure hitzartzean, oposizioa, kontratua, sindikatuekin bilerak, hitzarmenak, bueno, beldurraren diskurtsoagaz ez goaz inora, eta, alarma pizten badugu ere ez. Hemen bota direzen gauza asko ez direz egia. Ez da egia hurrengo urtean, kontratua bukatzen danean oposizioa egin behar dugula, oposaketa bat egin behar dugula. Hori ez da egia. Denbora bat daukagu, kudeaketa zuzena bukatzen dugunetik, oposaketa hori egiteko. Badakigu ze errealitateaz ari garen. Ez dugu ze eskakizun, ez dut esango altuak, baina, bueno, beste perfil batzuentzako eskatzen direzen gauzak ez dugu eskatuko. Hankak lurrean ditugu eta badakigu zein den egoera eta errealitatea. Baina bai bermatu behar dugu udaletxe honetan sartzen diren langileak, minimo batzuk ere betetzen dituztela. Gero be bai aipatu da sindikatuekin bilerak. Bueno, nik dakidala erregistroz sartu da bilera bat bakarrik. Eta idazkariak berak esan zuen ahaztu zitzaiola zuei guztiei eta gobernukide batzuei be bai helaraztea hori. Beraz, gu ez gauz, mugimendu arraroak eta ezer ezkutatzen. Eta bestetik, hitzarmen bat aipatu duzu, lanketa bat egin dala hitzarmen batena, mesedez, zuk badaukazu hortik pasatu guri, ze guk ez dekogu orain arte hitzarmen horren berri, ez dugu batzordetara eraman, ze ez dekogu guk bez eskuetan. Guk gu ibili garena egiten, ondo azaldu dugu, ez da prozesu erreza, dakizuenez, baina ematen ditugun pausuak eman behar ditugu berme guztiekin. Batez ere, hor dauzen pertsonen lan baldintzak ondo bermatzen direla ziurtatzeko. Besterik gabe. Bai, bigarren txanda. Osoak. Uson Solorria, Alderdi Sozialista. Vale, eskerrik asko. Bueno, nosotros nuestra posición yo creo que ya ha quedado bastante clara. No tenemos ninguna duda de que es un proceso complejo. No decimos que ustedes hayan estado parados o que no hayan hecho nada, pero comprenderán que sí que es sorprendente que un año después de leer en medios de comunicación la activación de la municipalización del servicio, pues haya tantas incógnitas encima de la mesa y estemos a día de hoy aprobando una prórroga en el contrato de servicio que no tenemos ni siquiera una estimación o un objetivo de cuánto va a durar. Es que es realmente sorprendente y realmente decepcionante. No nos cabe duda tampoco de que están ustedes haciendo los análisis pertinentes en cuanto a jurídicos, en cuanto a la prestación del servicio, en cuanto a las cuestiones laborales, pero insisto en lo que decíamos antes. Es decir, cuando uno toma una decisión política trascendental en un tema tan sensible como es este, tanto en cuanto a la situación de las trabajadoras como en cuanto a la calidad del servicio que se presta a personas que necesitan de este servicio, nosotros entendemos que lo que primero hay que hacer es el análisis, la valoración, el análisis de las consecuencias y luego tomar la decisión política y comunicarla. Y aquí lo que se ha hecho es absolutamente el orden contrario de lo que yo creo que el sentido común y la responsabilidad política exigen. Seguimos esperando que el gobierno municipal aproveche el día de hoy para garantizar que este proceso no va a suponer la pérdida de puestos de trabajo. Volvemos a dejar esa pregunta encima de la mesa. También nos parece importante decir que el mejor antídoto contra cualquier tipo de discurso alarmista o discurso del miedo es que sea el propio equipo de gobierno el que se responsabilice de poner certezas encima de la mesa. Eso es el mejor antídoto. Veremos si ustedes son capaces de hacerlo en el debate de hoy. Y con relación a que hay sindicatos que nos piden reuniones y al secretario se le olvida hacernos llegar a los grupos políticos, pues yo le voy a decir una cosa, es que no es nuestro problema. O sea, no es nuestro problema que ustedes a nivel interno no sepan gestionar estas cosas. Asuman la responsabilidad política de que no nos han hecho llegar comunicaciones importantes. Es decir, es que lo dicen ustedes que se le ha olvidado al secretario pasarnos la información de sindicatos que nos piden reuniones para analizar cuestiones importantes como si eso fuese una disculpa o como si eso fuese una excusa. No, perdón, es su problema que no gestionen bien el trabajo interno y las comunicaciones internas. No lo traigan aquí como una disculpa. Es decir, es muy importante que este ayuntamiento sea capaz, por lo menos, de hacer llegar a los grupos políticos que representamos a la ciudadanía de Galdakao las solicitudes de reuniones que se nos hacen. Y si no son capaces de hacerlo, no pongan excusas peregrinas, porque es que no es nuestro problema que ustedes no gestionen bien este tipo de situación. O sea, asuman la responsabilidad de que ustedes han metido la pata en este sentido y no nos han hecho llegar información o solicitudes que eran importantes, punto. Porque aquí se nos llena la boca en Galdakao también de hacer anuncios de que somos la Smart City y tenemos un desarrollo tecnológico como municipio brutal y somos una ciudad muy avanzada tecnológicamente, pero luego resulta que asociaciones o sindicatos en Galdakao meten registro para solicitar reuniones con grupos políticos del ayuntamiento y se pierden por el camino. Entonces, pues vamos a empezar por lo más básico de la tecnología y de la gestión de los sistemas de Galdakao, que es eso, y luego ya nos buscamos objetivos más grandes, pero no vengan con excusas o con justificaciones peregrinas, porque me parece que está totalmente fuera de lugar decir que si esa información, esas solicitudes no nos llegan, es porque a no sé quién se le olvida hacérnoslo llegar. O sea, esta es una justificación, sinceramente, que está totalmente fuera de lugar. Pero bueno, no me voy a ir del tema porque además creo que me estoy quedando sin tiempo. Insistimos en lo que hemos dicho al principio. Cualquier apuesta de este gobierno que vaya por mejorar los servicios, las condiciones de las personas trabajadoras, nos tendrán de su lado. Pero pedimos a cambio certezas, responsabilidad, rigurosidad, previsión, información, transparencia. Es decir, pedimos eso porque es imprescindible para este servicio en especial, por lo sensible que es este servicio, pero en general para cualquier actuación que lleven ustedes desde el gobierno, y que hagan los análisis antes de anunciar las decisiones políticas, porque es que estamos a expensas de que conozcamos las consecuencias de las decisiones que ya están tomadas. Y eso nos parece que es alterar absolutamente el orden de los factores. Por eso nuestra sorpresa con cómo se está gestionando este tema, y por eso votaremos abstención, porque evidentemente no vamos a votar en contra porque no hay alternativa a prorrogar un año este contrato, pero no vamos a votar a favor porque creemos que se están gestionando las cosas de una manera que no es ni mucho menos la correcta. Muchas gracias. Pues nada, Amets, siento decirte, no es un discurso del miedo. O sea, cada cosa que he expuesto aquí, cada queja, cada situación, nos la han hecho llegar. Y como muy bien ha dicho Víctor, lo de que un sindicato en concreto, que además no es de vuestra cuerda, nos haga llegar a través de un registro electrónico una solicitud de reunión y a nosotros no nos llegue, a mí me parece gravísimo. Y ya está. Y es un poco, todo el hilo de todo esto es eso, la falta de transparencia, la falta de rigurosidad, no sé, de poner luz y taquígrafos a todo esto. Porque Esta falta de información o de transparencia no solamente es una queja de los partidos políticos de la oposición, es una queja que nos han hecho llegar los sindicatos, es una queja que nos han hecho llegar algunas trabajadoras, etcétera, etcétera. O sea, solicitudes de reunión, o de información constantes y que se dan a regañadientes. Y así una detrás de otra. O sea, eso no es discurso de miedo, eso es poner encima de la mesa lo que está ocurriendo. ¿Por qué? Pues porque este proceso va a ser muy largo y si empezamos así, bueno, o si seguimos así, porque no, pues es que al final esto pues, va a crear una incertidumbre terrible y sobre todo yo creo que el principal perjudicado de todo va a ser no solamente el usuario final, el ciudadano que encima está en una situación de dependencia, sino el propio colectivo, ¿no? Y luego, yo trabajo en función pública en el gobierno vasco, ¿vale? Yo no tengo ningún reparo en reconocer el año que viene, si por estas fechas está ya el proceso terminado y las plazas adjudicadas y tal, pues oye, mira, doy la enhorabuena al equipo de gobierno y pa'lante. Pero a un año vista, dudo muy mucho de que este proceso de oposición para que el personal que ahora pertenece a la empresa vaya a formar parte de plantilla en el ayuntamiento, pues yo tengo mis muy serias dudas de que esto al final, de aquí a julio del año que viene, esto esté acabado. Me parece, vamos, esto va a llevar un tiempo y sobre todo, claro, pues esta falta de información y de, pues crea mucha incertidumbre y mucho desasosiego. Y yo creo que al final, bueno, pues nos veremos abocados a, bueno, pues ya cuando terminen la prórroga, a firmar otra prórroga forzosa, pues porque la situación en la que va a quedar el colectivo, pues va a ser en el limbo. Entonces, yo solamente tengo mis muy serias dudas, nada más. Euskal Herria Bildu. Sí. Bueno, azken aipamena egingo diot bileraren erregistroari eta ari gara hemen hitz egiten erregistro batez eta pentsatzen dugu, heldu dala erregistro hori, orain dala 2 hilabete, hilabete bat eta ez dala helarazi. Kontu hori eta informazio edo zuei ez zaizuen, heldu ez zaizuen informazio hori egun batzuetako kontua bakarrik izan da. Beraz, mesedez berriro esaten dizuet, alarmismoak eta holango diskurtsoak ez botatzea. Hemendik gobernutik, ez dugu ezer ezkutatzen eta norbaitek zuekin gure badau, bildu daitela, izan, Comisiones Obreras edo izan beste sindikatu batzuk. Beste sindikatu batzuk be bai guri helarazi digute, bat datozela prozesu honekin eta ados dauzela. Baina sindikatuen gaia alde batera utzita, bai esan nahiko nuke, zaintzarekin ezin dela negoziorik egin. Eta hemen ari gara entzuten, eta transmititzen ari da kudeaketa zuzen honek ez dituela onurak eukingo eta bakarrik izango dala, aspektu negatibo bat eta atzera pausu bat. Zaintzak erdigunean jarri nahi baditugu, hau da lehenengoko pausua. Beldurraren diskurtsoarekin berriro esaten dut, ez goaz inora eta langileak beldurtzen ere ez. Guk gure aldetik enpresako komitearen ordezkariekin eta langile guztiekin izandako bilera batean, logikoa denez, hainbat zalantza eta kezka mahai gaineratu zizkiguten. Lehen esan dudan bezala, pertsonen lan egoeraz ari gara eta badakigu gauza serioa eta sentsiblea dela. Horregatik arlo inplikatuetako udal ordezkariak eta alkateak gaur hartuko den erabakiaren berri eman genien, haiei hona ekarri aurretik. Gure informazioa eta gure erabakiaren zergatia azalduz. Eurek badakite eta gure ahotik esanda zegatik hartu den erabaki hau eta hainbat azalpen be bai eman zitzaizkien, bilera horretan. Euren kezka guztiak jaso ditugu. Aztertzen gabiz han, egunean bertan plazaratu ziren zalantza guztiak eta noski erantzungo zaizkie guztiei. Gure beharra da gainera hori egitea. Horretarako hasieran aipatu dudan talde eragileaz gain aholkularitza zerbitzu bat kontratatu dugu prozesu guztian zehar agertzen diren zalantzak erantzuteko asmoz eta prozesua berme guztiekin aurrera eramateko. Ezin dugu ahaztu, eta lehen esan, eta errepikatzen ari naiz, baina berriro esango dut, kudeaketa zuzenak onurak ekarriko dituela. Zaintza erdian jarriko duela eta zaintzaileen lana baloratua eta errekonozitua geratuko dela. Historikoki eman behar zitzaion garrantzia emanez. Ezinbestekoa da prozesu guzti honetan eurekin langileekin elkarlana eta informazio kanal zuzenak sortzea. Eta guk hala egin dugu. Guztien ahotsak entzun ditugu eta bakoitzaren kezkak jaso ditugu. Komunikazio bide bat ireki dugu langilearekin eta udalaren, barkatu, komunikazio bide bat ireki dugu eta langileen eta udalaren arteko lankidetza sortuko dugu. Lankidetza hori ez badugu bermatzen, prozesua ez da ondo aterako. Azken batean, hor dauzen emakumeak direz esperientzia dekiezenak lan horretan eta guri lagundu ahal gaituztenak prozesu hori martxan jartzen. Beraz, euren lankidetza jasoko dugu. Eta, bueno, hori, ez dekot beste gehiagorik esateko, astiro goaz, bai. Igual, pentsatu genuena baino astiroago. Baina gelditu barik. Eta uste dugu ematen ditugun pausuak, pausu sendoak eta ziurrak izan behar direzela. Eta horretan jarraituko dugu. Bozkatzea pasatuko gara. Bozkatuko dugu. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Auzoak alde, Usoan Herria alde, PS abstentzioa, EAJ alde, EH Bildu alde, hortaz proposamena onartzen da. Laugarren puntua, 3482/2025 espedientea, Ogasun eta Barne Erregimeneko informazio batzordearen irizpena, bosgarren omisio eragozpenari buruzkoa. Expediente 3492/2025, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior de omisión de reparo número 5. Alberto Ealo Artetxek emango dauz azalpenak. Bai, arrasti on. Aurreko hilabeteetan bezala, udal batza honetara ekartzen dugu berriro Prefiero España S A-ren 2025eko maiatzean egindako lanei dagokien faktura 46.502 euro eta laurogei zentimokoa baliotzat ematea eta kontratzaileak egindako eragozpenak kentzea. Eskerrik asko. No. Eta txandara pasatuko gara, auzoak, Usoan Solorria, Alderdi Sozialista, Eusko Alderdi Jeltzalea, Euskal Herria Bildu. Eskerrik asko. Puntu hau zehatzago azaltzeko eta aurreko osoko bilkuretan aipatu den bezala, hiri hondakin solidoak biltzeko zerbitzua UTE bati behin betiko esleitzeko epea betetzear egoanean, orain hain zuzen be, Prezero enpresak gaur egun Galdakon zerbitzu hauek emoten dauzan enpresak aurkeztu deutso oharkeri kasu hauek izapidetzen dauzan organoari esleipen akordioaren aurkako kontratazio arloko errekurtso berezi bat, lizitazio osoaren anulazioa eskatuz. Aipatu dugun bezala, memoria teknikoaren balorazioaren aurkako errekurtsoa da. Espero dugu errekurtso hau ahalik eta lasterren ebaztea. Eskerrik asko. Besterik? Ez. Bozkatuko dugu. Bozkatuko dugu. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Auzoak alde, Usansolo Herria alde, PS abstentzioa, EAJ abstentzioa, EH Bildu alde, hortaz proposamena onartzen da. Hurrengo puntua, bosgarrena, 3636/2025 espedientea, Ogasun eta Barne Erregimeneko Informazio Batzordearen irizpena 2024ko lanpostu zerrendaren aldaketa partzialaren ondoriozko aurrekontu plantilla aldatzeari buruzkoa. Expediente 3636/2025, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior de modificación de la plantilla presupuestaria derivada de la modificación parcial de la relación de puestos de trabajo de 2024. Orduan, Euzkine Zuloaga barrenak azalpenak emango dauz. Bai, arrasti on danori. Bueno, nik be, hainbeste publiko daukogunez testuinguru apur bet jarriko dut. Aurreko udalbatzan maiatzekoan, lanpostuen zerrendaren aldaketa partziala onartu genuen eta bertan, aldaketa material batzuk egiteaz gain, lanpostu bat birsailkatu egin zen eta EPAko bigarren atezain lanpostua sortu zen, eta kultura eta gazteria teknikari lanpostua sortu zen. Azken mugimendu bi hauek egiteko Usansolen segregazioaren ondorioz hutsik geratutako atezain lanpostu biak erabili dira. Eta esan bezala, bat birsailkatu egin zen eta bestea amortizatu egin zen, kultura eta gazteria teknikari lanpostua sortzeko. Lanpostu kopurua beraz ez da aldatu. Baina aipatutako azken mugimendu horrek, lanpostu bat amortizatu eta beste bat sortu, horrek aurrekontu plantillaren aldaketa ekarri du. Eta hori dala eta udalbatza honetara dakargu, pertsonaleko aurrekontu plantillaren aldaketa partziala. Eztabaidara pasatuko gara, auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, ez, Eusko Alderdi Jeltzalea, Euskal Herria Bildu. Bale, bozkatu egingo dugu. Bozkatuko dugu aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioa, auzoak alde, Usansolo Herria alde, PS abstentzioa, EAJ abstentzioa, EH Bildu alde, hortaz proposamena onartzen da. Hurrengo gaia, seigarren puntue. 1787/2025 espedientea, kontuen batzorde bereziaren irizpena, 2024ko kontu orokorraren itxiera eta likidazioari buruzkoa. Expediente 1797-2025, dictamen de la Comisión Especial de Cuentas de cierre y liquidación de la cuenta general de 2024. Ez, Alberto Ogasun zinegotziak berriro azalpenak emango dauz. 2025eko apirilaren 15ean, kontuen batzorde bereziak 2024ko kontu orokorra onartu zuen. Bizkaiko boletinean argitaratu eta jendaurrean jartzeko epea pasatu ondoren, erreklamaziorik eta alegaziorik aurkeztu ez direnez, osoko bilkura honetara ekartzen da behin betiko onarpena emateko. Eskerrik asko. Bale. Eztabaidara pasatuko gara, auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, Eusko Alderdi Jeltzalea, Euskal Herria Bildu. Bozkatuko dugu. Bai, bozkatuko dugu. Aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioa, auzoak alde, Usansolo Herria alde, PS abstentzioa, EAJ alde, EH Bildu alde, hortaz proposamena onartzen da. Zazpigarren puntua, Eusko Alderdi Jeltzale udal taldearen mozioa, txakurren pixa eta gorotzak sentsibilizatzeko kanpainei buruzkoa. Moción del Grupo Municipal PNV sobre las campañas de sensibilización de orines y excrementos de perros. Orduan, bai, irakurri nahi duzuna eta Arrasti on, eskerrik asko alkate jauna. Gure kaleak ahalik eta garbien egon daitezen eta txakurren jabeak kontzientziatzeko eta arduraz jokatzeko beren maskoten kaka bide eta espazio publikoetan gera ez daitezen, usain txarrek, infekzio iturriek eta intsektu erakarpenek, eragozpen egin ez diezaten saltoki eta biztanleei korrosio arazoa sor ez daitezen gernu azidoa hain da oldarkorra, farolak, seinaleak eta fatxadak hondatu egiten baititu eta handitu egiten baitu elementu horiek mantentzeko eta berritzeko kostuak. Hurrengokoa eskatzen dugu. Gobernu taldeari ahalik eta azkarren eskatzen diogu herritarren kontzientziako kanpainak lehetsi ditzala. Animalien zaintza sustatzeko eta gure kaleak garbi eta osasuntsu mantentzeko. Horrela, misio garbitzeko eta bide publikoak kaka jaso gabe ez uzteko. Gainera eta aldi berean udal ordenantzak betetzen direla zaintzeko eskatzen dugu. Gure kaleak garbi mantentzeak gure herritarren ongizateari laguntzeko baitio. Bigarrena, era berean, gobernu taldeari eskatzen diogu seinalea jartzeko parkeetan, haurrentzako guneetan, maskota aske uztea debekatua dagoen tokietan, egoera hori argi eta garbi adieraziz. Bizikidetza harmonikoa sustatuz eta sor litezkeen ondoezak saihestuz. Are gehiago, udalerrian aisialdirako egokitutako berezko guneak egonez gero. Eztabaidara pasatuko gara, auzoak. Bai, agradecemos su propuesta y el interés mostrado en fomentar el respeto y la convivencia en el espacio público, así como el bienestar de los animales de compañía. Sobre las campañas de concienciación ciudadana, informamos que desde el equipo de gobierno ya se han puesto en marcha campañas específicas para promover el civismo y el cuidado del entorno, en particular a lo relativo a la recogida de excrementos y la higiene en la vía pública. Estas acciones han comenzado en el barrio de Bekea y ya está planificada su extensión a otras zonas de Galdakao. El objetivo de estas campañas es reforzar la conciencia ciudadana y mejorar la convivencia entre las vecinas y vecinos, siendo una responsabilidad compartida en el uso del espacio común. Recordamos que, conforme a la normativa municipal vigente, no está permitido llevar perros sueltos en la vía pública ni en parques, salvo en las zonas específicamente habilitadas para ello. Por tanto, tampoco está permitido en parques infantiles ni en zona de juegos. Seguimos comprometidos con un Galdakao más limpio, seguro y respetuoso para todas. Por ello, no vamos a apoyar la moción porque, como he comentado, ya se está llevando a cabo. Usansolo. Bueno, bai, arrasti on, Monikak esan duen moduan, ez da? Ba, mozio honen puntuek, gobernu talde honek, badabil lantzen. Eta, bueno, uste dugu, hor ikusten eta ez da mozio moduko ekarri behar dela pleno honetara, ez da? Horrek eta bakarrik. Alderdi Sozialista? Bai, Nerea. Euzko Alderdi Jeltzalea, Koldo. Bale, bueno, lehenengo, Monikari erantzungo diot, zein ba, ze ni dekodan informazioa, uste dut, herenegun eskatua, eta eskatua ingurumena teknikariari berak ez zeukan inolako, ez zegoela inolako kanpainarik esan zidan ni berari orain dela 2 egun. Baina, bueno, badago primeran oso ondo, osea, eta badago plana egiteko be oso ondo. Nik hori gu horren kontra ez gara ibiliko. Ze gure zentzua hori da, ez? Kanpainak egotea, zeren eta guk ikusten duguna eta gure kezka da, Iñakik esaten dau ez deko zentzurik, badeko zentzua, zeren eta guri auzokidea badatoz arazo bat dagoela, badago plan bat igual hobetu behar da. Eta horregatik gure mozioa hortik doa, ez? Garrantzitsua da aipatzea gaur aurkezten dugun mozioa, zentzua helburua pedagogikoa da. Gu ez goaz hemen da, dagoena hobetzeko. Ze badago, ez dago ondo. Orduen hobetu beharko litzateke. Ta gehien bat hori, osea, guke gure asmoa propositiboa eta Galdakao hobe bat bilatzeko. Orduen zentzu guztia dauka honekiko mozio bat ekartzea. Eskerrik asko. Euskal Herria Bildu. Bueno, barkatuko du, hor diskrepantzia bat eukiko dugu, ze ja martxan dagoen zerbaiten inguruan mozio bat ekartzea, nik guztiz zentzugabe ikusten dut. Uste dudalako hori ja badagoela martxan eta ez dakit ze asmo egongo dan horren atzetik. Baina gogoratu nahiko nuke apirilean aurkeztu genuela publikoki, Galdakao harrigarria da bizikidetza sustatzeko kanpaina. Bertan azaldu genuen Maite Arandia parte hartze zinegotziak eta biok, kanpaina horren barruan 4 gairi buruzko kontzientziazio kanpainak abiatuko genituela. Eta gainera hauek datoz herritarrek parte hartze prozesu desberdinetan proposatuta edo lau kontzientziazio kanpaina horiek edo 4 ildo horiek. Bata zan naturguneak zaintzeko kanpaina, bestea kerik gabeko espazioak errespetatzekoa, beste bat hiri altzariak denon artean zaintzekoa eta txakurren jabeei arduraz jokatzeko eskatzeko. Kanpaina jadanik badago martxan, osea, bekean hasi genuen eta ikusiko dugu 4 ildo hauek lantzen dituen, bueno, kerik gabekoak kenduta, beste 3 lantzen dituen mezuak ja badaude bekean, eta holan azaldu genuen. Hori izango zala lehenengo fasea, eta zergaitik bekean, halako aipatu dudan parte hartze prozesu horietako batean, bertoko auzokideek azpimarratu zutelako, batez ere bertan, berebiziko garrantzia zeukala edo holako kanpaina bat martxan jartzeak. Orduan, agerpen publiko horretan azaldu gendun, lehenengo fasea hori izango zala eta gerora etorriko zirela, herri osora zabaltzea aipatu ditudan 4 mezu horiek. Horregaitik uste dugu, ez dagokiola, ez? Eta horregaitik, bozkatuko dugu ezezkoa, bozkatuko diogu mozioari. Eta, pixka bat gehiago sakontzeko, bai esan nahi nuke, kanpaina hori apirilean hasi gendun, hurrengo aurrekontuaren modifikazioan, jaso genduzan baita ere 30.000 euro, eta partida hori ere zuen esku egon zan, bekean hasitako bide hori garatzeko herri osoan zehar. Jada baditugu identifikatuta 21 gune, txakurren jabeak edo kontzientziatzeko, mezuak jartzeko, eta euskarriak ere diseinatuta daude jada. Orduan, kanpainaren bigarren fase honetan, naturgunei, erreferentzia eta txakurren jabeei, egingo diegu. Eta gerora etorriko da, hirugarren fase batean, hiri altzariak zaintzekoa eta kerik gabeko espazioak, errespetatzeari buruzkoa. Bigarren txanda. Pausoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista. Eusko Alderdi Jeltzalea. Euskal Herria Bildu. Bai, eske pasatu zait aurrekoan, komentatzea, aipatzen duzuena bigarren puntuan, ez? Lehenengoan bazan kanpaina hori, pixak eta gorotzak eta bar, jasotzekoa. Eta bigarren puntuan aipatzen duzue seinaleak jartzeko, irakurtzen ari naiz, zuen mozioa. Seinaleak jartzeko parkeetan eta haurrentzako guneetan eta maskotak aske uztea debekatuta dagoen tokietan. Eta, kasu honetan, uste dugu, ia herri guztia egon beharko litzatekeela markatuta, horri kasu eginez, ez? Eusko Legebiltzarrak, onartutako 9/2022 etxeko animaliak babesteari buruzko legeak ezartzen du, txakurrak egon daitezkeela espazio publikoetan, espresuki debekatuta ez badago, baina beti ere beren jabeek uhal batekin lotuta eramaten badituzte. Hau da, dira, eta baita ere esaten du udalak ezarri ahal dituela espazio batzuk aske egon daitezen, ez? Herrian baditugu jarrita, ezarrita esparru horiek, Altza di, Máximo Moreno, Urreta, Ardanza lehendakariaren parkea, Aperribain, gune bat, Tximelarren eta Berezikoetzen. Orduan, leku horietatik kanpo, eremu guztietan eta beti eraman behar dira txakurrak lotuta. Orduan, ulertuko duzu ez dugula bidezkoa ikusten, espazio guzti horiek, hau da, espazio horiek kenduta, herriko beste guztiak markatzea, zentzu horretan. Eta propositiboa izatea eta bai aipatu da, baina, bueno, ba, eta ez dakit, dago, zegokion, batzordean komentatu zan, agian, onartzen dut, agian ezetz, baina publiko egin genuen, eta publikatu zan, udal honek dituen, medio guztietan, eta detaileak eman ziren kanpaina honen inguruan. Orduan, ez dakit zein izan daiteken E A Jk daukan asmoa momentu honetan, hau planteatzeko jada, egin behar dugunean. Eta, bueno, besterik ez. Bozkatuko dugu. Bai, bozkatuko dugu. Aldeko botoak? Kontrako Aldeko botoak? Aldeko botoak. Aldeko botoak, PSOE eta EAJ. Kontrako botoak? Auzoak ez, Usansolo Herria ez, PS alde, EAJ alde, EH Bildu kontra, beraz ez da mozioa onartzen. Zortzigarren puntua, Euskal Sozialistak udal taldearen mozioa, Máximo Moreno Parke eta Ibaizabalen herribera hobetu eta egokitzeko, moción del Grupo Municipal Socialistas Vascos para el impulso de la mejora y el acondicionamiento del Parque Máximo Moreno y la ribera del Ibaizabal. Víctor. Voy a leer ahora la moción y igual me alargo un poco porque es un poco larga, pero todo lo que diga ahora luego no lo voy a repetir. Entonces, en términos de tiempo, lo voy a acabar compensando, ¿vale? Entonces, procedo a leerlo. Justificación de la moción. El municipio de Galdakao lleva años contando con un espacio completamente desaprovechado en cuanto a su potencial para ser disfrutado por la ciudadanía. Nos referimos al estado actual del Parque Máximo Moreno y al entorno del río Ibaizábal a su paso por Zuazo. Los cambios que se han producido o que se van a producir en este entorno, como es la ampliación del cauce del Ibaizábal por parte de URA, las actuaciones que se van a llevar a cabo en Txomin Egileor o el desarrollo por parte de la Diputación Foral de Vizcaya de una nueva vía ciclista que pasará por Galdakao, deben convertirse en una oportunidad para que el gobierno municipal de Galdakao haga de este lugar, una nueva referencia para el esparcimiento y el disfrute de los y las galdakoztarras. Y debe hacerlo, además, sobre la base de criterios ambientales, de género e inclusivos. En el debate presupuestario de diciembre de 2024, uno de los principales motivos para que el PSE se abstuviera en los presupuestos del año 2025 fue el acuerdo de incluir en una de las modificaciones presupuestarias del presente año partidas para impulsar el proyecto de mejora y acondicionamiento del Parque Máximo Moreno y del entorno del Ibaizábal a su paso por Zuazo. Esa creación de una nueva partida para estos proyectos no debe ser únicamente algo simbólico, sino algo que permita avanzar en el proyecto en este mismo año 2025 y que garantice una continuidad en los próximos años. Es por ello que nos preocupa el hecho de que, al llegar al ecuador del año y tras modificaciones presupuestarias que ya han alcanzado varios millones de euros, no se han producido avances en este proyecto concreto. Nos preocupa que continuar retrasando cualquier acción en este sentido implique que, un año más, no se avance nada en estos proyectos. Consideramos que ya es hora de que Galdakao deje de dar la espalda a un entorno con tanto potencial y de que realicemos un esfuerzo por integrarlo en el paisaje diario de nuestro municipio. Moción. Por todo ello, el Pleno de Galdakao insta al Gobierno municipal a 1. Impulsar un proyecto que busque convertir el entorno y la ribera del Ibaizábal a su paso por Zuazo y el Parque Máximo Moreno en espacios de referencia para el esparcimiento y disfrute de las vecinas y vecinos de Galdakao. 2. Habilitar a la mayor brevedad sendas partidas económicas para impulsar el proyecto de mejora y acondicionamiento del Parque Máximo Moreno y del entorno del Ibaizábal. 3. Establecer y hacer público un calendario de hitos y fases que permita avanzar en este proyecto este mismo año 2025 y darle continuidad durante los próximos ejercicios. 4. Impulsar un proyecto que cuente con las siguientes características. Criterios de género, de seguridad e inclusión para que sea accesible y disfrutable por todas las personas. Criterios de sostenibilidad ambiental y ecológicos. Espacios resilientes al cambio climático donde se favorezca la biodiversidad y la vegetación de ribera, las zonas naturales y las soluciones basadas en la naturaleza, con el fin de convertir el entorno también en un refugio climático para la ciudadanía. Contar con vías ciclables y sendas paseables paralelas a la ribera del río Ibaizábal que lo conecten con otras vías y o con el núcleo urbano. Y por último, que sean espacios bien acondicionados con bancos, fuentes, papeleras de recogida selectiva, iluminación adecuada, sombra, etcétera. Y eskerrik asko. Mozioa entzunda, eztabaidara pasatuko gara. Auzoak, Usansolo Herria. Bueno, lehen moduen uste dugu gobernu talde hau badabil lan duten gune hori. Eta proposamenak egoten badirez, dauz komisioa informazioa emonda dago. Eta ados nago Bitorregaz, urtek asko daroa hori leku hori egin barik ezer. Urtek asko dago. Eta azken urtetan hasi da zeu zer egiten. Bakarrik hori. Alderdi Sozialista. No, estoy de acuerdo con Iñaki en que en estos últimos años se ha empezado a hacer algo. Efectivamente, URA, que es una entidad del gobierno vasco que está sustentado por el Partido Nacionalista Vasco y el Partido Socialista de Euskadi, ha llevado a cabo la ampliación del cauce del Ibaizábal para intentar reducir el riesgo de inundaciones y, efectivamente, a día de hoy se ha hecho algo en ese entorno y quien más recursos ha puesto para que ese entorno haya mejorado a día de hoy es el gobierno vasco a través de la agencia URA que sostienen el Partido Nacionalista Vasco y el Partido Socialista de Euskadi. O sea que en eso estamos de acuerdo. Y en segundo lugar, lo de que se ha dicho en las comisiones, nosotros cuando preguntamos por este proyecto que está acordado que haya una partida presupuestaria durante este año, preguntamos, no sé si fue en comisión, en pleno, en una modificación presupuestaria, que qué pasaba con estos proyectos, se nos dijo que estaba por ver qué pasaba con Txomin Eguileor y que luego ya se vería. O sea que la información que se ha dado al respecto de esto es absolutamente escueta. Y por último, es que esto no es algo que se nos acaba de ocurrir ahora y venimos aquí y lo traemos al pleno, es que esto es un acuerdo que acepta el gobierno municipal, Bildu, Usansolo Herria y Auzoak, donde dicen que sí, que efectivamente durante este año se va a aprobar en una modificación presupuestaria partidas para impulsar los proyectos de mejora y acondicionamiento de Máximo Moreno y de la ribera del Ibaizábal. Es decir, el gobierno municipal dijo que iba a aprobar partidas presupuestarias para esto durante este año. Estamos ya casi en julio y no sé si es que vamos a esperar a la vuelta del verano para aprobar partidas, porque si aprobamos una partida a la vuelta del verano, en septiembre ya no da tiempo a hacer nada en estos entornos. Entonces, hay dos opciones o que ustedes aceptaron un acuerdo que no sabían muy bien qué implicaba o ni se molestaron en pensar qué consecuencias tendría acordar estos dos proyectos, o que no van a cumplir ustedes con lo que acordaron en diciembre de 2024 en ese debate presupuestario. Entonces, a la espera de conocer esas respuestas, dejo el resto del tiempo para la segunda intervención. Eusko Alderdi Jeltzalea? Bai, hola. Bai, gure partez, zentzudun guztia ikusten diogu Bitorrek ekarri dauen mozioari eta argi eta garbi azaldu du, ez? Bai, akordioak eta paktua daude, baina gero urtea pasatzen da eta ez dira betetzen. Orduan, barriro ekarri behar dira, gogoratzeko eta barriro, mugimenduen eta martxan jartzeko. Guk E A J-tik be, gobernu taldearekin be badekoguz akordio batzuk eta ia gehienak, ez dira bete. Batzuk bai daude prozesuan, beste batzuk itxaroten gabiz, bena, normala da eta egia da, guk kezkatzea, guk akordio bat heltzen bagara, aurrekontu batean, hori betetzeko da. Orduan, kezka guztiz, nik uste dut, razonatuta dagoela. Euskal Herria Bildu. Bai, nola ez. Oraingoan ere ikusiko dugu aber zer bozkatzen dugun gero, oraindik pentsatu beharra daukagu. Era nahiko ambiguan bozkatzen dut nik gaur. Galdakaoko talde sozialistak erregistratutako mozioaren inguruan hartutako erabakia adierazi baino lehen, hurrengo hausnarketa egin beharra daukagu. Lehenengo eta behin esan beharra dago, Maximo Morenoaren inguruan dauden ekintza guztietan, eta asko hitz egin da hirigintza batzordeetan, se ha hablado mucho sobre Maximo Moreno, asko hitz egin da Maximo Morenori buruz eta inguruari buruz. Eta hemen daudenak badakite horretarako badagoela ja aurreikusita eta aurreproiektu batzuk daudela. Ikusi dituztelako eta hemen azaldu direlako eta esan zaielako non dauden. Orduan, guri oso ondo iruditzen zaigu, nos parece perfecto, esatea ez ditugula akordioak betetzen, akordioak bete behar ditugula, edo dana dalakoa. Eta akordioak betetzeko dira eta horretarako heltzen gara akordioetara. Batzutan beranduago eta beste batzutan lehenago. Baina 15 urte geldituta egon den ibaiaren konponketa esatea Eusko Jaurlaritzak eta Eusko Jaurlaritzak egin duela, egia borobila da. Eta nik ere esango dut nire diskurtsoan. Baina 15 urte eta gero lagundu dutenak eta esan dutenak hori egin behar zala eta jarri dutenak lurraren kudeaketa Galdakoko udaletxea izan da. Eta Galdakoko udaletxeak zuen diruarekin, guztion diruarekin lagundu egin du hori egiten. Eta desblokeatu zuen. Eta ordutik aurrera bai, EAJk eta Partido Sozialistak daramaten Eusko Jaurlaritzak eta URak, ze hemen EAJ, Partido Sozialistak esaten du, adierazten du, URaren barnean badaukala, baina nik uste dut hor URaren barnean dagoena EAJ dala gehiago Partido Sozialista baino, beraiekin dituzten akordioak izan da, horiek dirua jarri zuten eta finantziazioa jarri zuten enkauzamendua egiteko. Hori esan da, Ibaizabal ibaiaren inguruari garrantzi izugarria eman dio beti Galdakaoko EH Bilduk. Hortik datoz urtero egineko esku-hartze guztiak, ikusten direla eta badaudela. Guretzat, Máximo Moreno parkea ez da errekaren ibilbidetik kanpo kokatzen den elementu banandu bat. Ezin da, no se puede coger solo Máximo Moreno. Hartu behar da errekaren ibilbide osoa. Eta guk hitz egiten genuenean horretaz, alderdi sozialistarekin hitz egiten genuen ibilbide osoaz. Gure ikuspegia askoz orokorragoa da. Eta Torrezabal zubitik hasita, Mercadillo zubira arte heltzen den esku hartzea dugu planifikaturik. Galdakaoko gobernura iritsi ginenetik, arazoak arazo Ibaizabal errekaren inguruko erabirritze lanetan aritu gara. Udalaz gaineko erakunde guztiekin harremanean egon gara lorpen desberdinak adostu eta gauzatzeko asmoz. Horren adibide dira, Zuatzuko hirugarren egikaritze unitateko urbanizazioaren bukaera gauzatu ahal izatea, ibaiaren zabaltze lanak, enkauzamientoa egiteko beharrezko lan administratiboa eta eraisketak egiteko zein lurra lortzeko egin beharreko inbertsio ekonomikoa bideratzea, esandako egikaritze unitatea eta Victor Anaia kalea batzeko egindako bidea, Txomin Eguilior inguruko etxaldeko ibilbideen urbanizazioa, hobekuntza edo Victor Anaiaren argiteri berria. Horretaz gain, sortu diren espazio publiko berriak udal zerbitzuen inbentarioan sartu ditugu. Zerbitzua kudeatzen duten enpresek mantenu lanak egin ditzaten horrek dakarren gehikuntza ekonomikoarekin. Ibai inguruko pasealekuak eta bertara doazen ibilbideak asfaltatu egin dira, beharrezkoa izan denean eta plangintzaren arabera berrizten jarraitzen dugu. Egiten ari den lana etengabea da eta pausoz pauso aurrera eramaten dugu. Hurrengo pausoak oso argi ditugu eta alderdi sozialistak ere bai badakizki esan dizkiogulako. Horrela arazi diogulako hilero egiten dugun hirigintza batzorde informatiboetan. Txomin Eguilior kalearen urbanizazioa, urbanización de la calle Txomin Eguilior. Zuatzu erdigunearekin integratzen lagunduko da. Trafikoa murriztuko da. Ibai ertzera hurbiltzeko pasabide irisgarriak sortuko dira. Argiteri berria eta urbanoa gehituko dira. Hoditeria berriztuko da, bizikletentzako bidea egingo da eta hiri altzairu berriak jarriko dira. Adinekoen egoitzaren handitzea, baita ere dagoela hor, ibaiaren ertzean, la residencia de personas mayores de Galdakao. Horrek eta tenis pista berriak egiteko proiektuaren hasierarekin, gure adinekoentzat baldintza hobeak izango dituzten instalazioak sortuko dira eta adinekoen beharrak duintasunez kudeatu ahal izateko eskaintza hobetuko da. Eta Nazional 634 errepidea Zuatzurekin batuko duen zubiaren lanen amaiera ere egongo da. Honek ibai ertz bat bestearekin lotzen lagunduko du oinezkoentzat. Bengoetxeko auzokideei Zuatzura joateko aukera erraztuko die eta alderantziz Zuatzuko auzokideei Bengoetxen egongo den tren geltokira joateko aukera emango die. Lan hauek esandako orokortasun horretan integratzen ditugu, ez bakarrik Máximo Moreno, no solo Máximo Moreno, sino toda la ribera del río. Eta inkorporazio ekonomikoa zein kreditu aldaketak behar izan direnean eta behar izan dituzte, aurten ere bai. Eta gero, bigarren interbentzioan, urte honetarako zelango aldaketak egin diren eta non sartu diren adieraziko dizuegu zuek ere jakin ditzazuen. Eskerrik asko. Bigarren txanda, Auzoak, Usansolo Herria, Sozialista. Sí, antes de entrar en el fondo, una aclaración. Me ha parecido entender como que el concejal Eguiraun decía que el PSE como que no pintaba mucho en Ura, por el tema de los acuerdos. Simplemente recordarle que en la legislatura en la que empiezan los trabajos, el consejero del área del que dependía Ura era Iñaki Arriola, que era consejero socialista. Luego hubo un cambio y las áreas se cambiaron de gestión de partido político, pero esto empieza con Iñaki Arriola, socialista de consejero. Digo, porque si decimos algo, solemos decir las cosas con rigor. Entonces, si lo hemos dicho es por algo. Simplemente como aclaración antes de continuar. En segundo lugar, vale, se han dicho muchas cosas. Yo entiendo que la estrategia es un poco todo lo que huele un poco a Zuazo, la zona del Ibaizábal, que se acerca a la general, pues meterlo como una coctelera, soltarlo todo y que parezca que lo que nosotros pedimos ya se está haciendo. Se ha hablado desde mantenimiento, iluminación, asfaltado, urbanización, la residencia de Zuazo, la zona polideportiva, vale, perfecto. No, nos parece perfecto que eso esté en marcha, que se haya hecho. Hemos votado a favor de los compromisos de crédito plurianuales para la reforma de Txomin Eguileor, pero es que eso ya estaba hecho, ya se estaba haciendo antes de que acordásemos ustedes y nosotros los dos proyectos para mejorar el Ibaizábal y Máximo Moreno. Entonces, a mí, que después de ese acuerdo en el que ustedes se comprometen con nosotros a impulsar proyectos en Máximo Moreno y la Ribera del Ibaizábal, nos digan que si Txomin Eguileor, que si la residencia de Zuazo, que si el alumbrado en no sé dónde, que si los parques deportivos, me parece, con respeto, un juego de trileros, sinceramente. Me parece que es un poco mover la bolita, ahora aquí está la bolita, ahora aquí está allá, y al final no sabemos lo que hemos acordado, lo que no hemos acordado, lo que vamos a hacer, lo que no vamos a hacer, lo mezclamos todo y que parezca que hacemos, no sé muy bien lo que hemos acordado, lo que no, lo que estamos haciendo y lo que no. Y nosotros tenemos muy claro que en diciembre de 2024 acordamos que en una modificación presupuestaria del año 2025 se incluyeran partidas para impulsar proyectos en Máximo Moreno y en la Ribera del Ibaizabal, y que estamos casi en julio y no hay ninguna modificación presupuestaria que haya incluido estas dos partidas que se acordaron. Y la opción que es o que no se vayan a incluir ya este año partidas para impulsar estos proyectos o que se impulsen ya después de verano. ¿Y ustedes se creen que si se introduce una partida presupuestaria en septiembre o en octubre para estos proyectos da tiempo a hacer alguna mínima ejecución para impulsar estos proyectos? No, evidentemente no. Con lo cual, la única conclusión a la que podemos llegar es que ustedes no tienen ningún tipo de intención de cumplir el acuerdo al que llegamos a finales del año pasado. Y el acuerdo es muy claro: modificaciones presupuestarias donde se introduzcan partidas económicas para impulsar estos dos proyectos en este año, independientemente de lo que se haga en Txomin Eguileor, porque eso ya estaba antes del acuerdo presupuestario, independientemente de la residencia de Zuazo, independientemente de que ustedes asfalten las calles que hay cerca o pongan farolas en las calles que hay aledañas a esos entornos. Es decir, es que eso es totalmente independiente. Entonces, mezclar las cosas para intentar confundir al personal, para justificar que no tienen ustedes intención de cumplir ese acuerdo y de introducir esas modificaciones presupuestarias que acordamos, insisto, nos parece un juego, políticamente, que no se ofenda a nadie, un juego de trileros, y no nos gusta esa actitud. Entonces, insistimos, lo que pide la moción es muy clara, que ustedes se comprometan con lo acordado, que es modificaciones presupuestarias con partidas económicas destinadas a impulsar la mejora del entorno de Máximo Moreno y del entorno del Ibaizábal. Que esas partidas tengan cantidades altas, porque además cuando negociamos, nosotros negociamos que estas partidas se introdujeran en los presupuestos directamente en diciembre y ustedes nos dijeron, no hombre, ¿cómo se van a introducir estas partidas en diciembre? Estos son importes muy altos que no se pueden introducir ahora en diciembre, habría que esperar a modificaciones presupuestarias. Es decir, ustedes mismos en la negociación asumieron que era necesario introducir o prever partidas económicas altas para impulsar estos proyectos y ustedes se comprometieron a en una modificación presupuestaria en el año 2025 introducir esas modificaciones presupuestarias. La realidad es que se va a pasar el verano y esas modificaciones presupuestarias no están, y que si están en septiembre o en octubre, pues el margen para llevar a cabo cualquier tipo de actuación de la envergadura que requiere, tal y como ustedes reconocieron en el debate en la negociación presupuestaria de diciembre, pues el margen es bastante escaso. Entonces, esto es muy claro. Aquí lo que se está votando es, efectivamente, esto se enmarca en un proyecto integral, pero dentro de ese proyecto integral hay una actuación y que nosotros explicamos en la moción con unas determinadas características en la Ribera del Ibaizabal y otra con unas determinadas características en Parque Máximo Moreno. Entonces, aquí lo que se vota es sí o no a impulsar con cierta ambición esos dos proyectos para el disfrute de la ciudadanía y para que no estén al margen o haya una frontera entre esos entornos y lo que es la vida diaria de Galdácano, y al mismo tiempo que se vota sí o no esa moción, ustedes lo que estarán votando es sí o no a cumplir con los acuerdos a los que llegan, porque leo página web del Ayuntamiento de Galdakao y ya con esto acabo. Diciembre de 2024, página web del Ayuntamiento de Galdakao. Por otro lado, se han aprobado las siguientes enmiendas propuestas por el PSE. Bueno, determinadas enmiendas y dice, para la modificación presupuestaria Para la modificación presupuestaria. Es decir, aquí se entiende evidentemente que estamos hablando de la gran modificación presupuestaria que hubo en abril de 14 millones de euros y que esto no sucedió. Entonces dice, para la modificación presupuestaria. Ambas partes han acordado apoyar las obras para seguir con la reforma de la zona de Ibaizábal y de Máximo Moreno. Pues bien, esa modificación presupuestaria no se ha producido y estamos a una semana de entrar en julio de 2025. Eskerrik asko. Eusko Alderdi Jeltzalea. Bai. A ber, gure partez, a ber, Bittorrek haserrea edo nik ulergarria da, gu be badaukagu proiektuak 2023tik kasoian, eta da orain zuhaitza udalerrian eta 2024koa. Orduan guk bai esango genuke eta lehen esan dut, proaktibo edo positiboa, nahi genuela esan, et bada, martxan jarri behar dela, edo behintzat, igual egin beharko da batzar bat, zelan dauze, ze egoera dagoen, akordio bakotxana eta epeak, jartzea. Eskerrik asko. Euskal Herria Bildu. Bai, gauza da, entzuten dudala hemen, juegos de trileros y demás. A ver, esto no es ningún juego de trileros. Guk daukagun ikuspuntua eta guk daukagun ikuspuntutik hemen argi gelditzen da guk daukagula lan bat egiteko eta akordioak betetzeko daude los acuerdos están pa cumplirlos. Eta gure ikuspuntutik akordioak betetzen ari gara. Argi eta garbi esaten dugu, egin dugunean eta lan bat aurrera eraman dugunean eta eramaten ari garenean, berak esan duen bezala, era orokor batean, integral batean ikusten dugu, errekaren herri edo errekaren inguru guztia. Eta errekaren inguru guztia era integral batean ikusten dugunez, era integralean jokatzen dugu eta joaten gara egiten esku-hartzeak, dagokion tokietan batak bestea zapaldu gabe. Berak esaten duenean, Txomin Eguilior estaba conseguido, Txomin Eguilior estaba conseguido, ya habíamos votado que sí al plurianual y demás, pero claro, las obras de Txomin Eguilior se están llevando a cabo ahora, se van a empezar a llevar a cabo ahora. Por lo tanto, no se puede llevar las obras de Txomin Eguilior y estamos pisando, Máximo Moreno, no sabemos exactamente cómo va a ser la terminación de las obras de Txomin Eguilior para que Máximo Moreno tenga una continuidad con eso que se está haciendo en Txomin Eguilior. Orduan, horretarako egin behar duguna da eta ikusi behar duguna da nola gelditzen den. Eta, claro, herri honek zuek diru pilo bat inbertitu duzuela, orain ere dirua jarri duzue, eta aldaketa presupuestarioetan ez Máximo Morenorekin konkretuki, baino bai inguruko tokiekin egin dira aldaketa presupuestarioak. Pasarela, oinezkoen pasarela konpontzeko aldaketa presupuestario bat egin zen. Oinezkoen pasarela pasatzen da ibaiaren ertz batetik beste aldera. Eta horretan ere egin zen konponketarako aldaketa presupuestarioa. 48.000 euro jarri ziren horretarako. Beste aldean, Torrezabal zubiaren ondoan, al lado del donde está el skate park, skate parka dagoen tokian ere beste aldaketa bat egin zen, beste aldaketa presupuestario bat, eta beste 60.000 euro jarri ziren han ere konponketak egiteko. Eta hori ere, es la ribera del Ibaizabal. Txomin Eguiliorrerako 1.590.080.000 euro jarri dira, 1.590.000 euros se han puesto en la modificación y en la recuperación de créditos del año anterior. Entonces, en eso también se ha puesto un dinero que se está llevando a cabo ahora. Para la residencia se pusieron 500.000 euros para hacer el acondicionamiento de todo lo alrededor de la residencia y otros 350.000, que también han sido modificaciones presupuestarias que se han hecho al presupuesto del año 2025. Y aún así, gehiago egingo dira. Obra Txomin Eguiliorrekoa eta zelan doan ikusita eta zelan gelditzen doan, bai zubi berria egongo dala errepidetik Zuhatzura eta egongo dena baita ere hor, diru gehiago jarriko da, beharrezkoa ikusten bada. Eta guk ez daukagu pegarik posible den heinean Máximo Moreno ere konpondu egin behar bada, Txomin Eguiliorren bukaera egin delako eta jadanik Txomin o Máximo Morenoekin hasi gaitezkelako egingo dugulako. Eta hasierako esku hartzean, plangintzaren zein momentutan gauden adierazi dut, eta horretaz gain plangintza horrek dituen helburuak betez gero, hemetik aurrera planteatzen duguna adierazi nahi dugu. Aldundiarekin hitzartu dugu. Plazakoetxe ingurutik pasatuko den bizipistaren ibilbidea zein izango den, eta Zuatzuko inguruarekin izango duen konexioa bideratzeko proposamena egingo dugu. Maximo Moreno parkea beraren, Txomin Egileor zubitik Merkadioko zubira errekaren alde batetik dagoen ibilbidearen Txomin Egileor kaletik Torrezabal zubira dagoen ibilbidearen aurre proiektuak egitea eskatu dugu. Hau da, hemos pedido que se hagan los proyectos de toda la ribera del río y de Máximo Moreno, porque eso es lo que quedamos y en eso es lo que, cuando sepamos cuánto vale, en eso es en lo que vamos a invertir, porque eso es lo que llegamos a un acuerdo para el presupuesto del 2024. Máximo Moreno Parkea beraren Txomin Egileorreko, Ibaizabal kaleko eraikinen saneamendu proiektua ere hitzartu dugu. La calle Ibaizabal también tiene problemas de saneamiento, que eso también es la ribera del río, y también hemos pedido el proyecto para que se haga, para que se arreglen los saneamientos de la calle Ibaizabal. Eskuartze orokor honen ondorioz lanak bukatzen direnean eta plana amaitutzat emango denean, 25 milioi eurotik gorako inbertsio publikoa jasoko du zonalde horrek. Inbertsio pribatuak egikaritze unitatearen urbanizazio proiektuan inbertitutakoa kontuan izan gabe, sin tener en cuenta la inversión privada que se ha hecho para la urbanización de diferentes zonas. Galdakaoko udalak ibaiaren obretarako lurren kudeaketaren eta eraikuntzen eraisketan milioi bat euro Txomin Egileor kalearen eraberritzean. Azken finean, quería decir, el Ayuntamiento de Galdakao 10 millones va a invertir en esa zona, el Gobierno vasco 15 millones en esa zona y la Diputación Foral de Vizcaya 700.000 euros en esa zona. Eta iruditzen zaigu, bukatzeko ja, parkatu, Martin Txikik Jentilen koban egindakoa errepikatu nahi duela alderdi sozialistak, lanik egin gabe botak gariz beterik eraman. Eta horregaitik gure botoa ezezkoa izango da mozioak adierazten duena jadanik bideratua dagoelako eta ez dugulako gure esku hartzeko esparrua txikitu nahi. Eskerrik asko. Mozioa bozkatuko dugu. Bai, bozkatuko dugu. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Auzoak ez, Usansolo Herria ez, PS bai, EAJ bai, EH Bildu ez, beraz ez da mozioa onartzen. Bederatzigarren puntua, 3.178 2024 espedientea, 2024ko finantz kontrolaren urteko planaren txostenaren eta laburpenaren berri ematea. Expediente 3168 2024, dar cuenta del informe del plan anual de control financiero 2024 resumen. Hamargarrena, 2025eko maiatzaren 21etik ekainaren 17, ekainaren 20ra arte emandako alkatetza dekretuen eta zinegotzi delegatuen ebazpenen kontu ematea. 17 arte, barkatu, ekainaren 17 arte. Dar cuenta de los decretos de alcaldía y resoluciones de concejalías delegadas dictados desde el 21 de mayo hasta el 17 de junio de 2025, eta 11garren puntue, galderak eta eskaerak, ruegos y preguntas. Galderarik, erregurik? Ez. Uste dut publikotik hitz egin nahi baduzue gero, bai, bukatutzat emango dugu, osoko bilkura, amaitako dugu kamara eta hori, araudiagatik, eta gero, hitza hartuko duzu, bale? Beraz, bukatutzat ematen dugu gaurko osoko bilkura.